Bueno, egunon guztioi. Lehenengo mahai inguruarekin hasiko gara, gaur. Tokiko osasuna sustatzeko elkarlana, oso zaintza programa publiko komunitarioa du izena. Eta, bueno, ni neu nahi Hernandez naiz, Donostiako erizaintza fakultatetik nator. Eta, bueno, zer esan hasteko, ez? Sarreran ikusi dugun bezala, gizarteko sektoren arteko kolaborazio elkarlanari osasuna sustatzeko ezinbestekoa da, bai? Baina guztiok badakigu eta evidentziak horrela aipatzen du ere, nolabait elkarlan hori modu naturalean ez dela ematen. Eta, bueno, gaur egungo erronka handienetariko bat da, ez? Baina gure ingurunean baditugu, bueno, adierazgarri diren eredu batzuk, eta horietariko bat, auzozaintza, Hernanin garatu den auzozaintza programa da. Eta, bueno, gaur nerekin maila lehenik eta behin Xabier Lertxundi partekatuko du, Hernaniko alkatea. Pedagogian eta psikopedagogian lizentziatua da, eta 2015-tik Hernaniko udalan lanean aritu dela. Aitor Alberdi, lehen mailako arreta medikoa, Hernaniko osasun zentruan lan egiten duena. Onix Karla Zerda dakagu hor, ere, Maitelan kooperatibaren sortzaileetako bat, eta gaur egun auzozaintza programan bidelaguna gisa, ez, dagoena. Hor, Amaia Bakibar dakagu ere, EHUko irakasle eta ikerlaria, eta erizaintza komunitario arloan ikerketan aritzen, dago gaur egun, eta auzozaintza programaren ikerketan ere parte hartzen ari da. Eta bukatzeko, hor Idoia hemen dakagu, Idoia Marine Larena, Zabalduz kooperatiban lan egiten du, eta auzozaintza sare publiko komunitarioko koordinatzailea da. Mahai hau, auzozaintza programan parte hartzen duten agente desberdinen ikuspegi desberdinen artean nolabait elkarrizketa bat osatuko dugu edo aurrera eramango dugu. Nik uste horrela galderekin hasiko gehala, ondo iruditzen baldin bazaizue, eta Xabier, zurekin hasiko gea. Zer da oso zaintza, eta nola jaio zen programa hau, ez? Egunon, eskerrik asko, onbidapenagatik. Auzozaintza zer dan, azalpen teoriko guztia aurreko azalpenean eginda. Usted aurreko azalpenean aipatu dian puntu asko eta asko praktikara eramaten dituen proiektua dela. Bada, Hernaniko udalak sortu duen eta sustatzen duen programa herriko bi eragilekin batera, herriko bi kooperatibaekin batera, Zabalduz eta Maitelan kooperatibaekin batera, eta helburu bikoitza daukana. Batetik, bakardadez hautatuan dauden adinekoei laguntza bat ematea, eta bestetik zaintza lanetara dedikatzen dien emakumeen lan egoeran eta beraien inklusioan laguntza ematea eta lan merkatuan txertatzen edo inklusio hortan laguntzia. Gaurko biltzar hontan lehenengo helburu hortan zentratuko gehiago bakardadez hautatu horri edo aurre egiteko formula hortan, ez? Auzozaintzak esango genuke 3 parte ditula, bat dela detekzioa, ze askotan aipatu da ez, programa asko, osasun aktibo asko izan ditzazkegu herrian, eta jendea informatua egon daiteke, baino ez ditugu ezagutzen ez dutelako parte hartzen. Eta adineko pertsonen kasuan gertatzen zaigu, eta udaloi oso zaila izaten zaigu eragiletan parte hartzen ez duten hoiengana iristez. Orduan badaukagu sistema informatiko bat, geolokalizazio bitartez, nolabaiteko gizarte langileekin batera deskribatu ditugun indikadore batzun arabera, arrisku indikadoreak izan daitezkenen arabera, pertsona batzuk detektatzeko. Horiekin harremanetan jartzen gea eta programa honen berri ematen dugu. Eta hor egiten duguna da, nolabait konfirmatu bakardade egoera ezautatori eman daiteken edo ez, bai, neurtu. Horrekin, egiten duguna da, bakardade egoera horren edo euskortasun egoera horren mailaren arabera modu batea edo bestera jokatu, ez? Mailarik eta muturreneko mailenean
akonpainamentu bat, bide laguntza bat jarriko edo proposatuko genioke, beti ere modu voluntarioan, ez? Hau ulertzeko lehenengo aldia da olako bide laguntza bat jartzen dela adineko pertsonei, idea hau sortu zitzaigun, zerbitzu sozialetan urteetan egiten dialako interbentzio familiarrak, eta hor geunden batzuk gure traiektoriak hortik gentozenak, eta hori ondo ezagutzen genunak, eta esan genuna, familietan eta adingabekoekin egiten dian interbentzioak bezala adinekoekin egin daitezke. Ze helburuak askotan antzekoak izan daitezke, kasu honetan sozializazioa zana, ez? Eta hola, hasi ginen forma ematen, eta horrek hola jarri ginen Maitelan eta Zabalduzekin harremanetan programa hau borobiltzeko, ez? Horrekin zer egiten deguna da, 3. pausa. Bide laguntza horrekin, zelen esaten duna, osasun aktibo asko egon daitezke herrian, baina nik sekula parte hartu ez balin badet, 80 urtekin ez parte hartzen hasiko ni bakarrik. Osea, ikastaro asko egon daitezke, tailer asko egon daitezke, baina nik sekula ez badet parte hartu, eta hau asko eta asko emakume helduetan pasatzen zaigu, beraien bizitza soziala familiari oso lotua egon dalako, laguntasunaren anbito hori garatu gabe daukatelako. Baina norbaiten anparoan parte hartzen hasi daitezke, ez? Eta bide laguntzak hori du. 3. bloke hortara pasatzeko, komunitatean inklusioan mandadin pasatzeko, ez? Komunitatearekin lan prebio handia egin dugu, auzozaintzan martxan jarri aurretik osasun sailarekin batea eta osasun zentroarekin batea osasun aktiboen mapeo bat egin genuen, Hernanin zerk sortzen zuen osasuna lanketa hori egin genuen, udaletik ere adineko pertsonei zuzenduta zeuden programak eta tailerrak jubilatu etxetik gain, edo jubilatu etxean gain, auzoetara eramaten ere hasi ginen, gertuko komunitatean eman zitezen, tailer eta hoiek, eta lortu deguna da bai, lehen esate genuen ez, osasun aktiboak kontziente izatea eragile desberdinak, eta kasu honetan auzo elkartak oso importanteak izaten nahi da, beraiek ere aktibo diala osasuna sortze honetan, ez? Orduan, 3 pauso hoiek ematen dituen programa da auzo zaintza. Mila esker, Xavier. Onixekin jarraituko dugu. Nolakoa izan da auzozaintzaren garapena? Erronkaren bati aurre egin behar izan diozue, bide erraza izan dela uste duzue? Hernaniko erdigunetik urrutien dauden, auzoetan hasi ginen, pertsonen portaera, ohitura, sozialak eta kulturalak aztertuz. Pandemiaren ondoren, egiten ziren jarduera komunitarioak bertan behera geratu zirela ikusi genuen, beraz. Lehendik zeuden jardueri berriroekin behar izan genien, eta jarduera eta topagune berriak sortzea bultzatu behar izan genuen. Bidelagun baten berezko funtzioak ezagutarazi eta argitu behar izan ziren. Laguntza psikosozialak proiektuaren parte bezala sortu zirelako. Bidelagun baten funtzioak eta tantzaile soziosanitario batenak oso desberdinak dira. Horregatik, gure ustez, egindako bidea ez da errantza izan. Batzuetan zuzen, beste batzuetan oker. Proposatutako helburuak lortzeko ekintza berriak planteatu behar izan ditugu. Mila esker, Onix. Gaur sektoren arteko kolaborazioari buruz asko hitz egiten ari gara. Eta guztioi egiten dizuedan galdera bat dakat. Zea erronka aurkitu dituzue kolaborazio hori, sektoren arteko kolaborazio hori aurrera eramateko orduan, programa hau aurrera atera alizateko? Goizean zehar edo aurreko hitzaldietan esan duten bezala, badirudi pertsonak osotasunean hartu behar ditugula eta alderdi desberdinetatikan edo pertsona batek alderdi asko ditu dela, ez? Askotan erronka bezala izango litzake, sektore bakoitza bere alderditik gerturatzeko hori gainditzea, ez? Bata sektore bat eta besteekin batera elkarrizketa edo komunikazio edo
edo puntu ikuspegi partzial batetik pasa ikuspegi orokor batetara pasatzeko. Esku hartzean adibideak ari gara izaten edo gauzatzen ari gara inpakto zuzena dutena bai osasunean eta bai pertsona baten bizitzan. Adibide oso zehatza, topatzen nahi geha urtebete hontan, hasi geha lortzen adineko pertsona batzuk azukre tasa jaistea, ez? Azukre tasa hori jaisteko ez da bakarrik erizainak eman behar dizkion gomendioak, baizik eta baita ere pertsona horrekin gelditu, nola egingo duzu dieta, nola antolatuko zea etxean, nola egingo dugu paseo kolektiboa, nola parte hartuko duzu txapa-txapan, Hernaniko txapa-txapan egitasmoan, nola, bai, azkenean izan da, eta ari da izaten adibidez, erizainarekin batera eta beste eragile batzuekin, nola egin horretan, ez? Eta emaitzak objektiboak ematen dizkigu horretan, ez? Eta gero beste erronka bezala intersektorial, ez? Komunikazio intersektorial horretan egiteko, berdintasunean oinarritutako harremanak izatea, eragile desberdinen artean, ez? Eta maila berdinean jartzea, bai, erizainaren papera, medikoaren papera, bizilagunen papera, tabernariaren rola, nola eman balorea eta prestigioa, nola garrantzia eman baita ere etxez-etxeko zerbitzuan dabiltzaten profesionalan iritzia, hitza, eta hori ere elkarlanean osasun zentroarekin. Berdintasunean oinarritatuko harremanak, ez? Iruditzen zait bi erronka handia ditugula. Guri osasun zentrotik igual erronka nagusi bezala arrarona egiten zitzaigulako igual izan da kanpora irtetza eta beste agente batzuekin hitz egitea eta lan egitea. Osasunaz beste jende batekin hitz egitea eta batez ere igual ohituta ez gauden gauza bat egitea eta nahiz eta osasunaz hitz egiten egon guk bigarren mailako papel bat hartzea. Egia da erronka bezala jartzen genula, baina kasi da erronka bat izan porque oso erresa eginda. Nik uste bai proiektu honetan zer ikusiela, igual denak sintonia berdinen ginelako, baina hasieratik oso errex junden gauza badera, oso modu naturalean eta oso positiboa izan dena. De hecho, harremanak kasi hunditzen jungera eta jaleo gehiagotan sartzen jungera, orduan teorikamente erronka bat zen, baina oso modu errexean egin zaigu osasun zentrotik irten eta horrelako gauzak egitea. Bai, nik uste lan egiteko modu berri bat abiatu deula, ez? Maila desberdinetako erakundeak aigalanean, gaude erakunde publikoak, hirugarren sektoreko erakundeak, eta komunitatea da gore bai. Ze Hernanin ere zaintza talde bat sortu da, zaintza talde herritar bat, udalak parte hartzen deun, osasun zentroak ere parte hartzen duen, maitelanek parte hartzen duen, zabalduzek eta herritarrek parte hartzen duten, ez? Zaintzaren inguruan, Hernanin martxan jartzeko egitasmak eta pentsatzen dianak eta lantzen dianak, ez? Oain arte oso ohituak geunden, udal ikuspegi batetik, ez? Osasungintza, osasun zentroak eta guk arlo soziala. Baina hori bereiztea, Idoiak ere esan du, ez? Ezinezkoa da hori bereiztea, ez? Soziala oso lotua dagoelako osasunakin eta bidirekzionala dalako, ez? Eta nik ustet, proiektu berri hauekin, bai osasun aktiboan, mapeokin, auzo zaintzekin eta laniteko beste modu bat ikasten nahi gehala, oso importantea Idoiak ere esan duna berdintasun batetik, ez? Nahiz eta maila desberdinetako erakundeak egon denak ere, saiatzen galako berdintasun batetik lan egiten, eta ustet emaitza oso onak ematen nahi dela. Ia guztia esan duzu, baina, osasun zentroko papera bigarren mailakoa balin bada, unibertsitatearena da, hirugarren mailakoa, gure parte hartzea oso txikia da, ez? Eta gu batez ere harrituta gaude erraztasunagatik, oso erraz esan delako elkarlanean hastea, denak erraztasunak izan dira, beti ez dago arazorik, dena moldatu daiteke denen beharretara, eta alde horretatik gu harrituta gaude, zein erraz eta zein ondo arian lanean elkarrekin. Orduan, erronka baino gehiago, izugarrizko poza izan da lan honetan parte hartzea. Bai, guztiz edoz. Eta, Aitor,
nolakoa da osasun zentro baten kontsultan, ez? Determinatzaile sozialen ikuspegi hori aurrera eramatzea edo barneratzea, ze badakigu, ez? Teorikoki, ja Mari Josek ere aipatu du, nolakoa dan osasun ikuspegia, normalean lehen arretan, osasun gintzan, eta nola izaten ari da, esperientzia hori. Vale, egia esan, oso positiboa ikuspuntu honekin lan egitea. Egia positiboa dela, baina erronka batzuk hemen bai suposatu dizkigula, bai. Erronka handi bat suposatzen du horrelako ikuspegi aldaketa bat egitea. Eta hori da erronka igual, nagusienetako bat ikuspegi aldatu behar degula, lan egiten degunean. Lehen hasierako hitzartan ondo esplikatu da, baina osasunaren determinatzaile sozialen inguruko ikuspegi eukitzak eskatzen digu presente eukitza pertsonak zein baldintzetan jaio, hazi, bizi, lan egiten duten, sartzen diren, edo elkarrekin harremantzen diren. Eta hori ezagutu behar da. Eta hau ezagutu behar da, importanta delako, ikertu egin delako eta frogatu delako, honek osasunan eragin badaukala, inkluso, osasun sistemak baina handiagoa, orduan, bai merezi dula guzti hau kontuan hartzea. Nola hartzen da guzti hau kontuan? Komunitatea ezagutzen. Eta segurazki hau da bigarren erronkarik nagusiena, nola egiten dugu osasun zentrotik komunitatea ezagutzeko lan hori. Gu behintzat, gure osasun zentroan, eta nik esango nuke guztitan, ohituta gaudela lanera sartu, pazienteak ahalik eta azkarren ikusi, egin behar duen domizilioak egin, eta etxera jun. Honek zailtzen du komunitatea ezagutzea. Osasun zentroak herrietan eta auzoetan daude, baina gu gotortuta gaude, bunkerrantzeko batzu gera, eta oso harreman txikia daukagu kanpoan gertatzen denarekin. Orduan nik uste bai dela importantea, osasun zentroko bateak iriki, baina gu kalera irtetzeko. Eta uste hori dela txipaldaketa bat egin behar duguna, eta honekin batera, noizean behin norbanakoak ikustetik, pasabargala ere bai kolektiboak ikustera. Noizean behin ariketa hori egiten badugu ere laguntzen digu gure lana hobeto egiten. Determinatzaile sozialen eragina, aztertzen badugu osasunan, ikusiko dugulago errezagoa dela lana. Zaila da, eskatzen ditulako bai gure ikuspegi aldatzea, eta baita ere gure osasun zentroetako lan antolaketa aldatzea. Eta hori ere, gauza komplikatu behar da, nik ez frustrazio gabe, hasi behar gala poliki-poliki txipori aldatzen, eta aurrera egiten. Nik nuke esango gure osasun zentroan, ikuspegi honekin lan egiten dugunik, baizik eta hasi gerala bide batetan hau egiteko. Eta bildurri gabe nik uste, hasi behar den gauza da dela. Eta gero, importante honekin, ze onura ekarri dizkigun, nik uste, onura nagusiena ikuspegi honekin, eta batez ere programa honen bitartez hasi gerenean, despatologizatu egin dugula eta desmedikalizatu egin dugula. Gaur egun, joera bastante handi badago, bizitzaren arazoak arazo medikoetan bihurtzeko. Normalean erantzuten dugu, edo froga osagarriak eskatzen, edo tratamentoa jartzen, gaixotasuna suposatzen ez duten arazoen aurrean. Horrek kalteak sortzen ditu, kalteak sortzen dizkigu pazientari, eta kalteak sortzen dizkigu guri ere bai osasunaren profesional bezala. Pazientari dagokionean, bere osasun pertzepzioa okertu egiten delako. Jendea dagoena, baina gaixoago sentiarazten dugu segura eski askotan, eta gainera askotan amaitzen dugu behar ez dituen tratamentoa jartzen, eta honek sortu ditzaken eragin xeragaitzen arriskoa handituz. Eta guri ere bai, osasun langile bezala nik uste kalteak sortzen dizkigula, ze karo, asumitzen badugu, osasunan eragina daukaten arazo guztiak gaixotasuna direla, guari gara sumitzen, hauek konpontzeko ardura gurea dela. Orduan gure lankarga izugarri handitzen ari gara. Eta gainera, arazo batzuekin ez ditugula lortuko konpontzen, eta horrek, lanean frustrazio detxentukitzera eramango gaituna. Orduan, nik uste bai merezi dula hau kontuan eukitza. Orduan, determinante soziala kontuan izateak nik uste laguntzen digula, pazientea hobeto ezagutzen eta bere arazoak hobeto dimentsio egokiagoan jartzen. Eta horrek albidetuko digu soluzio hobeak ematea eta pertsonari hobeto hartatzea. Hori dela Josebazki onurarik nagusiena. Beste onura bat eta auzozaintzarekin ikusi dugu, jendeak bere bisitak murrizten ditula osasun zentroan. Jende hasi da gutxiago etortzen, ikusten bere osasunaren pertzepzioa hobetu delako. Eta beste onura bat, eta segurazki hau igual izangoa epe ertain edo luzeari begira, eta da, herriari dagokionean, nik uste herrian osasunaren inguruko ardura
haunditu edo zabaltzen jungo dela. Hau da, ulertzen badegu, lehen izan duguna, osasunan eragina daukaten arazo guztiak, gaixotasunak ez direla, herritarrek asumituko dute, asumituko dugu, bakoitzak ardura bat daukagula gure komunitateko osasunaren inguruan, eta ardura bat eta aktibo bat garela. Orduan nik uste hori ere onura bat izangoela, etorkizunera ikusten jungo garana. Eta, hori pixkat. Bai, eskerrik asko. Onurekin, pertsonen ikusi duzuen onurekin jarraituz, hemen bidelagun baten, bidelagun bat dakagu mailan gaur, orduan, Onix, zuk zer onura ikusten dituzu programa honetan parte hartu duten pertsonengan? Haien osasun fisiko eta mentala indartu egin dira gure lanarekin. Haiekin batera beren bizitza proiektua sortzen ari baikara. Haien gogoak eta desirak ezagutzen eta lortzen laguntzen diegu. Aldaketak haien errutinetan auzozaintzatik sortutako espazioetan. Edo Hernanin astero eskaintzen diren jardueretan aktiboki parte hartuz. Gure lanaren bidez, entzun egiten zaiela sentitzen dute, eta gizarte zerbitzuetatik eta beren komunitatetik hurbilago sentitzen dira. Oso garrantzitsua da hori, bai. Eskerrik asko, Onix. Amaiarekin jarraituko dugu orain. Amaia, ikerketa taldetik nola izan zen auzozaintza programarekin inplikatzeko prozesu hori, eta, konta iguzu pixkat, egin da ikerketaren planteamendua, erronkak, zure esperientzia? Bueno, gu proiektu honetara iritsi ginen kasualidadez. Lagun batekin hitz egiten, eta kontatu zean hasi behar zala lanean proiektu honetan. Idoia hain zuzen ere. Eta kontatu zianean nola zen proiektua, eta esan nion, baina hori, zoragarria da. Oso parte hartze eskazak daude, hain zabalak direnak, hain ikuspuntu zabalarekin, hain beste erakunde parte hartzen dutene, ez da erraza horrelakoak aurkitzea. Orduan ni galdetu nion, eta nork ebaluatuko du hori? Nork neurtuko du zein nolako onurak ekarriko parte hartze honek ekarriko dizkien parte hartzaileei. Eta esan zian inork. Eta hori maiz gertatzen da, ez? Batzutan parte hartze oso politak egiten dira, baina bakarrik, ea pozik dauden ala ez, neurtzen da. Baina ez da neurtzen horrek zenolako inpaktua daukan pertsonen osasunean. Orduan, unibertsitateko kidekin hitz egin nuen, eta esan nien jo behitu. Badago esku hartze hau, izugarri polita da, eta inork ez du abalatuko. Animatuko gea guk zerbait proposatzea? Orduan, proposamena egin genien, guztiei zabalduz elkarteari, eta baita Hernaniko udaletxeari, eta baiezko eman ziguten gure parte hartzea hori izateko, programaren ebaluazioa. Eta bi gauza nahi ditugu aztertu edo ikusarazi. Alde batetik prozesua, esaten nuen bezala oso kasu gutxitan, aurkitzen ditugulako errealitatean, hain ondo, hain epe luzean prestatutako parte hartzea, esku hartzeak barkatu. Eta orduan alde batetik ulertu nahi dugu ze gertatu den Hernanin, hain proiektu berezia eta polita aurrera eramateko. Ze oso bitxia da. Eta beste alde batetik ere jakin nahi dugu, gauza batzuk ikusten ari dira, baina osasunean ere ze onurak dauzkan. Eta bi gauza horiek neurtzen nolabait saiatzen ari gea, baina gure parte hartzea, guk egin nahi duguna da nolabait hau ikusarazi, jendeak ezagutzea, hau posible dela, gu hau erakusten dugu unibertsitatean, eta esaten dugu teorikoki, komunitatean lan egiten balin badezu, lortuko ez du hau, eta ez, baina batzutan ikuste dute kontu bat bezala, bai, hori oso polita da, baina gero aitorrek esaten zuen bezala, baina ni iristen naiz osasun zentroera, eta dakat 45 pertsona ikusteko egunen batean, eta egunero gauza bera, orduan nola lortuko eta hau egitea, hola, beste batzukin hitz eginez, eta parte
eta elkarlanarekin, zu bakarrik ezin dezu, baina elkarlana hori bultzatzen balin baduzu, hori posible da. Orduan, gu nahi duguna da jende gehienak hau ezagutzea, ez bakarrik akademian edo akademikoki, baizik eta gizartean ere, eta hau posible dela erakustea, eta, bueno, datuen bidez, ez batzutan datuak behar dira jendeak konbentzitzeko, hau beharrezkoa dela, eta onura errealak badaudela, ez dela bakarrik pozik daudela eta polita izan dela, baizik eta honek osasuna sustatzen duela eta osasun egoera hobetu egiten dela. Orduan hori dago. Eta erronkak, bueno, karo, unibertsitatean dena egiten dugu, artikuluek esaten duten bezala, eta paperean dena oso polita da, eta oso ondo geratzen da, baina gero realitatean gauzak ezberdinak dira, ez? Eta orduan agian metodologikoki ez gea egiten ebaluazio perfecto bat, ez? Baina moldatzen ari gea, eragozpen gutxien sortzeko asmoarekin, hoi erronka bat da, ez? Moldatzea behaien erritmoetara, behaien beharretara, eta saiatzen ez lan gehiago jartzen lanean ari direnei, eta aldi berean parte hartzaileen beharrak errespetatzen eta moldatzen aldegun neurri gehienean, ez? Baina aldi berean mantendu zerbait gero aurkeztu dezakeguna eta zerbait ondo eginda, ez? Orduan, hoi bien arteko ekilibrioi mantentzea batzutan zaila egiten zaigu, baina hala ere oso esperientzia polita izaten ari da. Eskerrik asko, Maia. Bueno, hau guzti egingo dizuetan galdera bat da, baina honik sekin hasiko gea. Auzozaintza programaren garapenean, honik, pertsonalki eta profesionalki zer alderdi positibo nabarmenduko zenituzke? Pertsonalak migrantzaileen komunitatean erreferente izatea. Egiten dugun lana onartua eta baloratua izatea. Esperientzia personal berriak lan munduan. Komunitatean integratzea lan profil berriarekin. Emakume migratzaile bezala ahaldundua laguntzen ditudan pertsonen bizitza hobetzeko gai naizelako. Profesionalak. Lortutako trebetasun eta hizkuntza profesional berriak. Gizarteratzeko modulua eta euskera. Talde lanaren esperientzia. Lanaldiaren 15%etan prestakuntza jasotzeko eskubidea izatea. Lan baldintza hobeak. Eskerrik asko honik. Bueno, eta adibidez itoia, zurekin jarraituko dugu, galdera honekin. Profesionalki, ni gizarte hezitzailea naiz, eta horretan, eta Xabirekin askotan hitz egindakoa, ez? Gizarte hezkuntza esku hartzea adinekoekin ere baliogarria dela. Orain arte agian ikusi izan dugu beti nerabekin edo beste kolektibo batzukin eta planteatzea adineko pertsonarekin ere gizarte esku hartze posible da egitea eta adinekoak badituztela baita ere beraien bizitza proiektuak, ez? Beste alderdi positibo bat edo baieztatzea komunitatearen garrantzia, ez? Azkenean komunitatea beharrezkoa dugu, gertutasuneko komunitatea, egunerokotasuneko pertsona, gure gertutasunean dauden eguneroko pertsona horiek oso garrantzitsuak eta baliagarriak dira, eta horiekin posible dela baita lana egitea, eta batez ere balorea ematea, mundu profesionaletik, balorea ematea horretan, ez?
Eta gero, elkarlana egiteko garaian prozesuaren garrantzia. Bai adinekoekin, eta bai gure sektore desberdinen arteko lanean, ez? Leheno diapositiba baten ere atea da, ez? Denbora galtzea, denbora inbertitzea. Denbora galtze prozesu, denbora galtze sensazio hortikan, pasatzea denbora inbertsio bat dela, eta honek onura ekartzen digula, eta horretan konfiantzea, edo izan da, alderdi positiboak izan dira gauza hauek baiestatzea, ez? Edo, esperientziak horrela adieraztea baitare. Xabier, zer aipatu nahi duzun? Bai, nik balorazio profesionala baino gehiago politikoa tokatzen zaite egitea, ez? Barraniko udaleko alkate izan da hori tokatzen zaidalako. Nik uste hemen lehen esan den hau prozesu politiko bada. Eta hemen gaude proiektu politiko edo politika batzuk, publiko batzuk martxan jarri dialako, ez? Oain dela 10-15 urte ezin pentsa ziteken udalon proiektu izarrak eta diskurtsu izarrak zaintza izango zeanik. Eta gaur egun ikusten nahi, eta gure kasuan Hernaniko udalean hori izaten nahi da. Gure politikan zentrotako bat pertsonen zaintza badalako. Egia da programak eta programa honetan gehien bat adineko pertsonan zentratzen nahi gala, baina beste erabaki politiko bat bada ere zaintza lan eta dara dedikatzen dian pertsonak lehenengo lerroan jarri beraien baldintzako betu eta beraiek egiten dituzten lanak nolaitek dignifikatzea eta gizartean hori aldarrikatzea. Orduan, auzo zaintza bada proiektu politiko baten emaitza eta prozesua izaten nahi dana, eta guri, niri bai pertsonalki eta gero guri Hernaniko udal bezala asko eta asko aportatzen ari zeguna ikusten degulako Hernanin ere asko eman dezakela. Eskerrik asko. Aitor. Bueno, profesionalki nik esango nuke, leheno esan dudana, alde batetik posa, ez? Teorikoki erakusten eta badakizkigun gauza batzuk, praktikan ikusteak horrek motivazioa emate izu horrela jarraitzeko, eta hortan ikertzen jarraitzeko eta aurrera egiteko. Halako esperientziak agian nik ezagutzen ditun Ego Amerikan edo beste kontestu batzutan, baina hemen ere posible diela ikustea, daukagun gizarte pizkat individualizatuagoa edo izan da, batzutan ematen zula hemen ezinezkoa dela horlako gauzak egitea eta jendea motibatzea parte hartzeko, gauza hauetan, eta bestea arduratzeko eta gure bizilagunetaz arduratzeko hau pixkat bat galdutak geneukala, baina posible dela hori berreskuratzea, eta alde horretatik posa eta motivazioa aurrera jarraitzeko. Gehien bat, bai, hori azpimarratuko nuke. Aipatu dena zain nik uzet, bai personalki eta profesionalki pixka lotuta doazelako gure kasuan, baina nik uzet onura hundienetako bat lehen pixkat hitz egin dugun elkarrezagutzarena. Eta elkarrezagutza zagatik, behin guzia, konfiantza bat sortua ezagutzen gara, tonteria bat ematen du, baina gure harremanak telefona ditugu, honek albidetuko dulako etorkizun batean gauza gehiago egitea, eta orduan gauzak egiteko ezinbesteko dalako ezagutzea. Eta gero ustez maila profesionalean bai lagundu digula, oneri behintza lagundu ditazko, ez dakit alduntzea denitza, baina behingoz zerbait teorikoa praktikara eraman dugulako. Nik usteet ikuspegi komunitarioan daramagula bueltak eta bueltak ematen beti plano teorikoan, hartu dugu, martxan jarri dugu, eta jazta, ez da inbesterako. Eta nik usteet ikustea gauzak, hasi behar direla, egin behar direla, eta gero gaina ondo atera direla, eta nahiz da gaina kasu honetan ez genula eredurik, ematen zula lehenengoa ginela horrako zerbait egiten, orduan, nik uste ere positiboa izan dela ikustea gauzak egin daitezkela eta egin behar direla. Bai, hori bai azpimarratu nahiko nukela etzen eukaten eredurik. Orduan, hori nola izaten ari da, idoia. Eredurik ez izatea eta pixkat egunerokortasunean hor gauza berriak ikastea eta... Eredua ez izatea daukana da bildur puntu bat, nora goazen, eta gero bestaldetikan askatasuna. Horretarako ere, eta leheno komentatzen nunez, prozesuaren garrantzia eta horretan konfidatzea, ez? Horretan ere bidean goaz, gauza batzutan asmatzen goaz, eta beste gauza batzutan, ez? Eta horrela izaten, baina tartean sortzen eta egiten.
beldurrakin eta errespetu osoekin, baina baita ere, eta Aitorrek esaten duen bezala, ez? Goazen piztinara botatzea. Egin dezakegun kalteak, asumitu eta onartu eta listo, ez? Baina, gero ere tartean nola badaude gauza batzuk ondo ateatzen nahi dianak edo emaitzak oso askar ikusten ari garela, ez? Edo gu ez genitun emaitza batzuk hain askar espero eta ematen ari dira, ez? Bi mugimendukin adineko batekin, batean etxetiken ateatzen ezan pertsona bat, hasi da ateatzen. Eta batean, ez? Aitorrek deitu haitzu honekin, berarekin jarri martxan, eta badaude prozesu batzuk, ez ditugula orainera azalduko, baina badaude prozesu batzuk direla liburukoak, ez? Ipuitxo bat izango balitz bezala, eta oso mugimendu txikikin, ez? Ereduren bat jarri nahi izatekotan, jarri zazula saia. Adibidea. Bai, horrekin emakume bat, pandemia baino lehen alarguna gelditu zen, zaintza lana, bere senarraren zaintza lanak egin eta gero, urte askotan, pandemia dator, 15 egun lehenago gizona hiltzen zaio, etxean gelditzen da, eta egon da apenas etxetikan atea gabe, pasan iraila arte, pasan iraila arte. Bere etxean, bere tabletakin, eta bere dolu guztia egin gabe. Aukera ezun izan bere dolu guztia egiteko, gainera, zaintza urte hoie pasata gero. Komunitatearekin ez egon berkonektatuta, ez egon konektatuta, bere harreman guztia mostuta zitun, familia zeon, baita ere, honetan ere uste garrantzitsua dela aipatzea, bakardade ez desiratuan dauden pertsonekin egia lanean, baina horrek ez du esan nahi familia ez dagoela. Eta horrek ez du esan nahi seme-alabak ez daudenak erosketak egiteko, behar instrumentalak asetzeko eta hor egoteko. Baina, bai baloratzen dugu, adinekoak aukera dutela baita ere familiatikan haratago harremantzeko. Eta hoi ere oso funtseskoa dela baita ere beraientzako, ez? Emakume hau ez da, kontsultan identifikatzen dute emakume hau, gurekin harremanetan jartzen da, pertsonaren baimenarekin beti ere, eta, hasiera batean izan zen berarekin banakako espazio batzuk lantzea, konfidantza lortu hartu arte, bere historia kontatu arte. Hortikan, izan zen gonbidatzea gu ja komunitatean parte hartzen genitun gauzetan gonbidatzeko, garrantzitsua da baita ere, gure figurak ere komunitatean egunerokotasun figurak izatea, ez gehala, ez dira martziano batzuk altzaldu dira hemen, baizik eta badaukagu harremana besteekin, azkenean gure helburua dalako emakume hau bere bizilagunekin, beste bizilagunekin harremanetan jartzea, ez? Hoi gonbidapena egin genuen, bera ausartu zen, piztinara bota zen, gaur egun, ez? Hasi da paseo kolektibo horietan parte hartzen, aldi berean lortzen nahi da eta lantzen nahi da bere betiko bizilagunak izan diren hoiekin, harremana sustatzea eta taldetxo bat egitea, lagun talde bat egitea. Beraien artean ere, bakarri gelditzeko beraien artean. Ateako zea gaur paseoan, ez, haizu, euria egiten du, etorri etxera, eta txandaka etxe batetikan bestea, 3 lagun edo 4 lagun horre egiteko, ez? Hartu bolean ere parte hasi da, beste ekintzetan, kiroletako beste ekintzetan. Zanaet, oso epe motzean izan da bultzada hola egitea, eta gaur egun emakume hori, bere percepzioa oso interesgarria da. Eta berak esaten du, ez? Lankidea lan ezagutu zuenetikan, beste bizitza bat aida izaten, ez? Eta beste modu batera aidala bizitzen, eta, kasu honetan ere, azukre tasa diabetikoa da emakumea, eta jetzi zaio baita ere. Eta berak harremantzen du zuzenean olako bere esperientzio honekin, ez? Eta batean, da lortzen lagun talde bat, parte hartzeko aukera, bere burua, ez? Ondo ikustea, hoi dira emaitzak oso askarrak aidianak izaten. Oso bultzada txikiarekin eta
azkenean ikusten duzute, harremanduta osasun zentroa, komunitatea, bere lagunak, bueno, alderdi desberdina daude, ez? Adibide bezala. Oso adibide. Hau da, bat. Kontu bat lehen aipatu dugu, komunitatearen importantzia eta auzoena. Interakzioa hauetako gehienak auzo elkarten lokaletan ematen aidea. Osea, programa hauek 3 auzotan hasiga proba pilotua egiten, urtebeten egin dugu eta hoen pixkanaka beste auzotara zabaltzen, izan dela ezinbestekoa auzo elkarten implikazioa ere, beraientzat gune seguru bat ere bazalako, ez? Gertuko gune bat zan, telatupe bat dao, euria egiten duneako, elkargune bat dao, eta elkargune bihurtu dira, lehen beraientzat elkarguneetzan leku hori, ez? Eta komunitatearen garrantzia zentzu hortan ere, ez? Nola uztartu dian kasu guztitan ere. Funtsezkoa da, gure, bueno, funtsezkoa da gertutasuneko komunitatean txertatzea, osea, ez dela programa bat, Hernani erdigunean egiten dela ezakit ze tailer eta ezakit ze historia, ez, izan da, goazen auzoetara, goazen ikustea hoi, benetazko harremanak eta egunerokotasuneko harreman horiek zeintzu dira, identifikatu, osasuntxua diren edo, eta horrekin lan egitea, ez? Komunitate bakoitzean dagonarekin. Ez espero ze onbarko luke edo, ez, dagonarekin zer posible dugu egitea, ez? Azkenean, komunitate hori ere, osasungarria izan da ezala, eta parte aukera izan dezala baita ere, olako pertsonak ere hartatzeko, hoi oso garrantzitsua da baita ere, ez? Komunitatearekin ere lan handia ari gara egiten, pertsona horiek ere hartatzeko eta dagonarekin, ez erazmatu gabe. Egokitzapen lanak ari dira izaten, besteik ez. Besterik ez, baino erronka handia. Bueno, zuen ustez, zer egin beharko litzateke sektoreen arteko, kolaborazioan oinarritutako programa mota hauek agenda politikoan nolabait ofizialki txertatzeko edo, Xabier, zurekin hasiko gara? Apustu politikoa, argi dago. Apustu politikoa eta inbertsio bezala ulertzea. Eta ez gastu bezala, lehen ondo esan dan bezala, ez? Inbertsioak dira, jendearen bizitza hobetzen nahi gea, eta modu egoista batean begiratzen balin badegu, inbertsionek gerorako inbertsio batzuk gutxitu ditzake. Programa honen hitzklabea duintasuna da. Zaintzako lanetara dedikatzen diren pertsonen duintasuna, eta bizitzako azkeneko urteetan dauden pertsonen duintasuna. Eta politikoki ulertu behar dugu jendearen bizitza hobetzen nahi gala, eta hori dela gure bete beharra. Eta postu hori egita dela gure obligazioa, eta egin behar ditugula bai edo bai. Eskerrik asko, bai. Egiten bendik. Bueno, nizan ikustet, gauza hauek gertatu ala izateko, ezinbestekoa dela ezagutzea. Hau da, hemen hau gertatu da, aurretik ezagutzen ginelako. Eta gauza gehiago gertatuko dira ezagutzen ginelako. Hor, nik uste, alegin berezi bat egin behar dugula, bakoitzak gure sektoretik, baina guretik irten eta beste agentekin harremanak sortzeko eta konfiantzazko markoak edukitzeko. Hortik segura aterako direla, bestela oso zaila da oso artifizialak izango dira, ezagutzen ez diren eta konfiantzaz daukaten agenteak lanean jartzea normalen ez da ondo ateratzen. Gure kasuan ikuset gakoetako bat izan da ezagutza. Eta ezagutza guztaz zerbait super prestatua genuna guk plan baten barruan. De hecho, uste, udalarekin batez ere gure ezagutza oso modu zirkustanzialean sortu zela, eta izan zen, COVID-aren garaian, pandemiaren garaian, bilera konkreto batzuk egin genitula, COVID-arekin erlazionatutako arazo oso zehatz batzuei aurre egiteko, eta hortik bai beraiek eta bai ikusi genuen interesgarria zela noizean behin biltzea, eta hortik sortu zen ezagutza. Hor, nik uste, aprobetxatu behar dela, imerrela irten, harremanak sortu, eta etorriko dira gerokoak. Eta ni beste gauza bat gehituko nuke, erabaki politikoaz gain, denbora. Igual tontakeri bada, baina da de saiakerak, edo programa pilotoak edo olako historiak egiten direnean edo agenda politikoan zertzen dira, denbora garrantzitsua da. Eta kasu honetan oso modu excepzionalean gaude, ez? Salbuespen 4 urtetako prozesua badaukagu, ez? Edo 4 urtera ikusteko aukera.
Ze batzutan programa piloto batzuk ez dizkiogu denbora ematen, ez? Emaitzak lortzeko edo gauzatzeko, ez? Eta honetan beste elementu garrantzitsua da denbora izatea, ez? Eta orain ere 4 urtetako perspektiba horrekin ere beste lasaitasun bat ematen du eta beste aukera batzuk ematen ditula, ez? Eta denbora hori Amaia ez neurtzeko, ebaluatzeko, ez? Emaitzak lortzeko suposatzen dut garrantzitsua izango dela ere. Bai, baina, idearekin ados nago. Lehenbizi, buruan euki behar dezu, gauza hauek ez dira egun batetik bestera sortzen. Prozesu hauek denbora behar dute. Orduan, adibidez, unibertsitate mailan proiektuak oso epe laburrean egin behar dituzu, aurrera eraman eta ebaluatu. Eta batzutan ez daude emaitzak, baina ez programa txarra zelako, baizik eta oso denbora gutxi eman diozulako, onurak sortzeko. Orduan, ideia hori buruan eman behar dugu prozesu komunitarioek epe luzerako dira, eta auzozaintza hain urte bat darama urte terdi martxan, baina aurretik lan izugarria eginda zen eukaten ja komunitatearekin, eta Aitorrek esan duen bezala, ja aurretik ezagutzen zineten, da denbora hor, bilera horietan ere, denbora sartu dezute. Orduan, ezinbestekoa da, oain dena nahi dugu biharko, edo atzerako eginda eukitzia, eta hoi ezinezkoa da lan on bat egin nahi badugu, eta gero hoi denboran zehar mantentzea nahi eskero, ez? Orduan, horretarako denbora behar da, eta lasaitasunez gauzak hartu, eta batzutan jartzen ditugun epeak artifizialak dira, eta zinezkoak, ez? Orduan, hoi aldatzea, kosta ingo da. Nik uste hoi erronka handi bat dela. Gauzak poliki doa zela, eta denbora hoi behar dutelako, eta prozesu komunitarioek hola izan behar dira, epe luzerako. Bai, hoi da, hau ez da gauetik goiza sortu urteetako kontu bat izan da, ez? Guk bagenun, auzozaintzak beste historia polik bat ere badu, ez, magikoa da, beti esate du, 2006an emakume donostiar bat hiltzan, eta bere dirua 4 herriri utzi zigun, eta diru horrekin bere testamentuan jarrizun, bakardadean zauden adineko pertsonentzako zerbait egin behar genula. Orduan, Josefina Rubio zan pertsona hau, bere ondasunak, baldintzan zan bere ondasunak saldu, eta hortik lortzen genuen dirua, erabili behar genuen olako zerbait egiteko, ez. Orduan, guk 2006tik bagenun enkargu bat, gure buruan bagenun presio bat, olako eskaintza bati ondo erantzun behar geniola. Eta guk argi genuen, ez genula etzala izango etxez-etxekoan ordu gehiago jartzea, edo beste zerbait singularra egin behar genula, emakume hau ezagutu zutenek adierazten zigutenagatik, ez? Gero etorri zen, herri guztitan gertatzen nahi dan bezala, ez? Adinekoen kopurua igotzen ari da, bakarrik bizian adinekoen kopurua igotzen ari da, eta udal guzti gaude kezkatuak horri nola erantzun. 2020an ere gure eskualdean zaintza lanetan dedikatzen ditzen pertsonen diagnostiko bat ere egintzan, horre emaitza batzuk ere aterantzianak, eta horrekin guztiarekin 2020-2021 bitartean Hernaniko udaletik hasi genitun lan saio batzuk maila politiko eta teknikoen, ez, aditu desberdinekin eta horietako bilera batean sortu zen lehenengo idea bat. Eta hortikan ja hasi ginen honi forma ematen, Zabalduzekin batea, Maitelenaekin batea, eta ikusten duzu, honea iritsi gala, aurreko hausnarketa eta lanketa handi batekin, eta paraleloki osasun sailarekin, osasun aktiboen mapeoa, zerbitzu sozialetatik, auzo elkarteekin programak martxan jartzen. Lan desberdina paralelo ontara iristeko. Hau ere, emateu ideala bapatean sortzen dela, baina badula, ez? Eta denbora hori eskaini behar zaiola eta utzi behar degula, eta arriskatu behar degula, ez? Denbora eskainiz eta bitartekoak jarri zolako gauzetago. Mila esker. Bukatzen joango gea, baina galdera pari bat ditut. Lehenengoa, nola ikusten auzozaintza programaren etorkizuna ez? Nola ikusten duzue? Aitor? Nik ondo ikusten dut, eta igual batez ere gure ikuspegitik oso erabilgarria ikusten dut. Hasieran egia da, guzartu ginela, rol batekin pixka detekzioan lagunduko zuena, jendea identifikatu eta horra bideratu, baina
programa berak aldatu digu gure rola, eta gaur egun kasi jarraipeneko rol bat hartu dugu, gu zuzentzako beste figurekin hilabetean behin gutxienez bildu egiten gara, eta kasuen eta jendearen jarraipena egiten dugu, eta egia esan informazio elkartuketarako oso toki interesantea da, lortzen dugulako informazio pilo bat, beste modu batzutan jakingo ez genuna, edo konsultetan igual ikusten ez deguna, eta beraiek berdina, guk ere nahiko informazio ematen dugu, orduan, nik usteet programak ondo jungela, bat ematen dulako emaitzak ematen ditula, nahiz eta neurtu behar diren eta ikusi behar dugu nolakoak diren, baina egia da jendearen autopertzepzioa osasunarena bai hobetu dela, beraiek esaten dutelako, orduan, ez da gutxi, beraiek hobeto sentitzen dira, eta gero ere bai guretzako oso erabilgarria izaten ari delako. Ematen du ez, lan asko egin behar dela eta denbora ekstra eskatzen digula, baina epe luzera nik esango nuke lanak kenduko digula. Eta guri behintzat osasun zentroari, olako gauza batek lan asko kenduko digu. Eta hori behintzat nik ere kontuan egiko nuke, orduan nik uste bai, etorkizun hona daukala proiektu honek herrian. Bai, etorkizuna oso positiboa ikusten dut, edo, batez ere lan asko dagoela oraindik egiteko, lana ikusten dut behin eta berriro, baina egingo dugu, bidelagunekin batera, koordinazioarekin batera, auzoekin batera, adinekoen beraien erabakiarekin batera, ze beraiek ez daude behartuta estare gurekin egoteko, eta beraiek ere prozesuan aukera dute beraien hitza emateko eta beraien prozesua nola nahi duten erabakitzeko baita ere, eta lana ikusten dut, baina oso lan positiboa eta baita ere neurtzearen ikerketa horrekin, garrantzitsua iruditzen zait, azkenean baita ere denok barruan daukagun hori jendearekin elkartzea ondo egiten digula, hoi neurtzea eta hoi evidentziak lortzea horrekin, ez? Orduan, etorkizuna ni oso positibo. Bai, maila praktikoan lehen aipatu deuna, ez? Urte bete da martxan jarri genula, urtarrilan bete da urte bete, 3 auzo estrategikotan jarri genuen martxa, eta gure erronka edo gure konpromisoa da urtean zehar gainontzeko auzoetara zabaltzen jutia, urte bukarako albalin badegu Hernani osoan implementatua egoteko. Hoi erronka potolo bat bada, ze egon geha dauzkagun rekursoekin 3 auzotan eta dena oso ondo zaindua junda, guain, bitartekoak handitzen joan behar deu, eraketa prozesu bat ere izan da, ez? Gauza batzuk ajustatzen joan behar deu, detekzioa fintzen joan behar dugu, benetan egingarria inalizateko, Printzipioz urte bete da, aurretik beste 3 urte dauzkagu, 3 erakunden arteko hitzarmen honekin, baina nik ere uste dut, momentuz nola jendartean, ojala auzozaintzarik beharko ez bagenu, baina momentuz jendartean epe labur batian nola denak ez gean komunitatean barneratuak eta egongo talotako bitartekoak behar izango ditugun auzozaintza geratzeko etorri dela. Bueno, ze ona, hori entzutea. Eta bukatzeko ez, hemen jende desente dago, eta, ze gomendio emango zeniekete ez, horrelako programa bat hasi nahi luketen beste udalerri batzuetako agente edo erakunde edo udalei. Ni batez ere gomendiak igual, etorkizun batean, gertutasunagatik osasun zentro batean lan egongo den personaiei, azteko, egiteko ez eukitzeko bildurraloko gauza bat martxan jartzari. Batzutan teoriatik praktikara paus hori ematea bildurra ematen digula, baina proiektu komunitarioetan oso atsegina eta oso eskertua da. Nik uste, ez degula dena oso lotuta eta dena superpentsatu duki behar, baizik eta hasi egin behar dela. Azkenan proiektu komunitarioa komunitatearekin batera egingo duzu, orduan komunitatearekin bildu, martxan jarri, eta horrek berak esango du nola juten den proiektua. Orduan nik esango nun bildurra galtzeko, eta alden neurrian, handiagoa da txikiagoa, baina probatzeko horrelako gauzekin, bildurrik ez edukitzeko. Esan dudan arira, komunitatearekin kontatu behar dela, komunitatean dagonarekin, hoi daukagu horretan, eta horrekin lan egitea, eta denbora.
denbora konfiantza izatea, hoi aurrera eramango dela eta lana egiten dela tartean, naiz emaitzak oso agerian ez ikusi hasiera batean, ez? Baina konfiantza hoi ateako ala. Omenduak edo ez dakit lehen Aitorrek aipatu du ez, modu artifizialan gauzak ezin diala egin ere, ez? Eta gurean hau batera da baldintza batzuk bazeudelako, ez? Gure kasuan Hernaniko udalak hitzarmen hontarako oso bide lagun onak herriko bi eragile aukeratu ditu edo elkartu gea, ez? Hori ere oso importantea, bai Zabalduz eta Maitelan herrian bertan dauzkagun bi eragile dialako. Irabazi asmoi gabeko bi erakunde. Eta nik uste auzo zaintzak dun izaerarako horrek lagundu egiten dula. Ze, silber ekonomiaren garai hontan gauden hontan, igual zeinbat proiektu modu komunitarioan hitz egiten degunean ez dia uztargarriak segun ze helbururekin ez. Eta hemen gertatzen dena da justu bildugean erakunde eta esango nuke gaina bertan lanean gauden zaudeten pertsonak justu proiektu hontan ikuspegi hori badaukazuela, ez? Orduan, modu artifizial batean ez lukela funtzionatuko eta ustet bai gauden eragileak eta implikatuak gauden pertsonak zaudeten langileak benetan sinisten dezuela lan komunitario hontan, ez? Orduan, baldintza batzuk bai eman behar diala hau modu artifizialean ez emateko eta gero frustraziorik ere ez eukitzeko. Ez dakit, ikerketa ikuspegitik ez dakit gomendioren bat, edo... Ikerketa ikuspegitik, nik uste unibertsitatean ere batzutan osasun zentroan gertatzen zen bezala bunker batean gaude. Batzutan hor gaude gure paperen artean, ez? Eta ateak gehiago ireki behar ditugu, ikusi ze gauzak dauden, eta nik uste hola egin degula, behaik esan beharko dute, baina sumeak izan, eta behai galdetu, ze behar dute gure aldetik, ez? Batzutan alrebez egiten dugu, eta esategu, gu hau egin dezakegu, lehenbizi entzun, zein den beharra, unibertsitatetik ze eskaini dezakegun, adierazi, eta goia elkarlanean ikuspegi zabal batekin, eta beti moldatzeko prest. Behaien beharretara prestatzeko prest, ez? Gu nik uste gizarterako zerbitzu hori batzutan ahaztu egiten degula, ez? Eta bakarrik karrera akademikoak egiten ditugu, baina unibertsitatea hemen erakunde publikoa da eta gizarteari zor zaio. Orduan, elkarlan hori egin ahal izateko ateak zabaldu behar dira, entzuteko prest egon, moldatzeko prest egon, eta bidea oso polita da. Nik uste gure ikerketa taldean denok oso pozik gaudela elkarlan honekin, eta Aitorrek esan duen bezala oso pozgarria da prozesu komunitario hauetan parte hartzea, ez? Eta bi aldertetatik pertsonalki eta profesionalki oso positiboa izan daiteke. Orduan, jende animatzea. Mila esker, ez dakit zer gehiago gehitu nahi duzuen, edo... Oain tartetxo bat, 21 minutu edo, izango ditugu galderaren bat egiteko, eztabaida sortzeko, ez dakit norbaitek galderaren batakan, zeo zer argitu nahi duen, edo... Venga, hemen gertu dagoela, Marijo. Bai. Txoin, mikrofonoa hor dakagula. Zoriondu nahi dut proiektua, zoriondu nahi ditut parte hartzen ari zareten guztiei, ez? Hau da, saiatu nahi zena ere sarreran adierazten, ez? Nik, galdera badaukat Aitorrentzat, ez? Ze suertea daukan osasun zentro horrek, bai? Horrelako figura bat eukitzeaz, eta, ez dakit, ze pertzepzio daukaten besteek. Esan nahi dut,
beste lan egiten dutenak, ez? Sensibilidade hori badago, edo da gauza bat, aitorreko egiten du, ez dakit. Osa, ez dakit nola dagoen, osa, nola kutsatu dezakegu era positibo baten, kutsatu ez da hitz ona, markatu. Ez, nola posible dugun ez, hau ez, daukazun ideologia hori, eta sensibilidade hori, eta gogo hori, nola posible dugu ez, pasa beste, ez? Ez dakit, nola bizitzen du zentroak proiektu hau? Bai, bueno, a ber, gauza guztiekin bezala, badago jendea gauza betan sinisten duna, eta badago jendea oso eszeptikoa dena. Nik, pixkatola ojo egin da, baina esango nuke segurazki, igual erenetan, diferentziatu ezakegula, badago igual langileen eren batek, ikusten duna oso baliagarria eta oso positibo bezala, badago beste bat, igual ez dago lain motibatua, baina segurazki pixka txatxatuta, motibatzen jungona, eta gehiagola beste jende bat, ez duna ikusten bere burua horrelako gauzak egiten, eta uste duna gainera ez duna horrelako gauzarik egin behar. Hala ere, ni honekin oso pazientea naiz, denborarekin goaz, eta bentaja bat daukagu, eta da, normalean gauzarek teorian bakarrik hitz egin direla, baina eskabila praktikan dago, eta sinisten ez dutenak ere ikusi dute martxan jarri dela, sesio asko egin ditugu, hauzaintzako jende ezberdina etorri osasun zentrora, kasua komentatu dira orduan, martxan dagoela ikusi dute, orduan jauria evidentzia bada, sinisten ez duenak ere ikusteko honek martxan jarri daitekela. Eta gero ere emaitzak ere ikusi direla. Orduan, batzuk gehiagotarratuko dute eta beste gutxiago. Nire esperantza da, urte batzutan, modu batean bestean denek buruan eukitza hor dagoela. Hala ere esango nuke, osasun zentroan harrera oso ona izan dela. Osa, jendea, gehiago gutxiago parte hartzen du, baina orokorrean, eta etorri izan zeratenan, jendearen jarrera oso positiboa dela, eta aldun neurrian, parte hartzen edo batez ere jende identifikatzen laguntzen duela. Hala ere, gu egiten duguna da, kasi ganar por insistencia. Osa, noizean behin, gorazten goaz, bialtzen ditugu, e-mailak eta gauzak gorazteko dagoela, eta persari gabe. Baina nahiko uste genuna, baina positiboa erantzuna. Bai, eskerrik asko. Bai, barkau. Maixabal Sarri, familia medikoa Gasteiz zen. Niri gu komunitaren lan egiten deu eta oso interesante iruditzen zaizuen lana, baina jakin zehaztea nahi nuke, esan edet. Badaki dela, bakardade ezautatuan dagoen jendearen txat, helburua dela oie gero bakardade horretatik ateratzea, eta sarean dela eta komunitatean dela. Baina nahi nuke konkretatzea. Zeinek zer egiten duen, esan edo programa ulertu dudanez kontinua da, ez da gauza bat, osasun zentroko eran egitute, baina jakinen nuke nola dan programa, ez zait oso argi geratu. Bale? Eskerrik asko. Bale, bai, hola oso modu laborrean, kontatu dugun guztin zehaztea. Bale, printzipioz bakardadez dizerotan dauden adinekoekin egiten dugu lan, lehenengo pausua da, nola identifikatzen ditugu hauek, nola gerturatzen gea beraien gana, bale, herramienta tresna teknologiko badago, Xabierrek aipatu duna, geolokalizatzen ditunak, eta hasiera batean zerrenda batzuk genitun, bai? Eta hala izan zen, telefonoa hartu eta banan-banan telefonoa daitu. Aldi berean eta paraleloki egin genuna izan zen, auzoetan gure presentzia bermatu. Auzo elkartekin elkartu, beraiei aurkeztu programa, auzoan bertan bueltak eman, literalmente, bueltak eman ea topatzen ginen adinekoekin, eta beraiekin hasi hizketan. Eta beraiekin, orduan izan ditugu, iturri bat izan da, puerta fria esan dezakegu, telefonoz deitzen, beste iturri bada izan da komunitatea, eta beste ez dugu aipatu, baina programa hau gizarte zerbitzutan kokatuta dago. Orduan, gizarte zerbitzuekin ere, harreman estua eta koordinazioa daukagu. Eta, gero, koordinazio maila desberdin horiek eragin.
Adineko batengana gerturatzen garenean, planteatzen dioguna auzozaintza guztiontzako dala, hernaniko adinekoentzako dala, eta profila betetzen baldin badu, ea prest dagoen parte hartzeko. Batez ere, lantaldean 7 pertsona gaude momentu hontan, 3 koordinazio figura eta 4 bide lagun. Izango zirela Maitelan kooperatibako langileak. Hoiek egiten dugu lana. Identifikatu dugu adinekoa, berarekin adoste dugu zei bilbide edo, eta martxan jartzen gea. Martxa horretan, auzo bakoitzean desberdina egiten ari gara, ze auzo bakoitzaren dinamika desberdina izan da. Auzo baten, baizedon, gauza asko, edo baliabide asko, eta beste baten ez zeon, edo beste bitan ez zeon apenas ezer. Orduan, horietan sortu behar izan dugu zerbait. Sortu duguna izan da elkartzerako espazio bat. Gaur egun 9 emakume astero parte hartzen dutenak. Zertara hitz egiteko horre egiten dutena. Beste batean, baita ere, beste auzo batean, Zikuñagan ere, horretan bildu gera, eta beste auzoan egokitzapen lan horiek egin ditugu, ze auzoan bazeuden aktiboak edo bazeuden gauzak. Ibilbideak beraiekin guk ezin diegu ezer eskaini adineko gure gorputza eta gure harremana. Baina, bai da, ikuspegi komunitario hortatikan nola egin harremana horrekin beraren beharren arabera, zertan posible dugun martxan jartzea edo beti ere komunitatean berkonektatzeko helburuarekin. Individualizatua izan da, baina bai ondorio nagusi bat izan da, espazio individualak adinekoekin guri ez digutela funtzionatu. Taldeka funtzionatu digu asuntoa. Askoi, nahi ez zurekin gelditzen geha, edo zure etxeran joa, utzi beste egunera baterako. Esan dudan bezala, aldi berean, komunitatean sortu izan ditugun beste espazio batzuk edo komunitatean dauden beste baliabide batzutan parte hartuz, horretara gonbidatuta, horretara bai animatu direla. Eta horretara bai posible izan dugula lan egitea. Gero bakoitzarekin agian banakako lan bat badago beharren arabera. Ez da denekin banakako zehaztasun, baina batzuekin bai. Gutxi gora bera, programa, igual ez dugu... Bai, hor gero, bakoitzak zuek lan ezitzaile batetik, bakoitzak bere proiektu edukatibo bat badaukala, bere helburuekin, eta honen helburua badala, interbentzio puntual bat gero ateratzeko. Behin, berkonektatu dunean, interbentzioa bukatu egiten da, ez? Kasuren bat eman da, gero zailtasuna sortuko da, esaten zaienean pertsonei, figura hauek ja bukatu dute zurekin, ez? Hori ere landu beharko da. Bai, eta bidean ere lantzen ari gara, ez? Azkenean, esan dizuetan talde hori 9 emakume biltzen dira, hasi dira beraien artean asteburuetan beraien planak sortzen. Beraie bakarrik. Baina hori ere bultzatuta, ez? Astero eramaten diegu ze pelikula dagoen Hernanin, ze ekitaldi daude, guazen horretara animatzea, horretan ere beste lan bat egon da, baita ere, beraiei laguntzea. Badaude adineko batzuk, belaunaldi horrek ez dute aukera izan aisialdiko plan bat antolatzeko. Osea, ez? Konturatu geha baita ere, taldean ezakitela askotan hitz egiten. Baina ez daude entrenatuta, ez daude ohituta horretara. Gizonarekin bai, seme-alabekin bai, parkean bai, beste emakume batekin, dendetan, eta aisialdia bera bakarri familitikan kanpo, ez daude ohituta horretan. Orduan, horretan ere, bidelagunekin batera, bidelaguntza zehatza egin behar izan dugu. Eskutik hartu eta guazen zinera, eta guazen paseora, eta guazen erakusketa bat ikustea, eta ez, hoi ere landu beharreko gauza dira, ez da bakarrik informazioa ematea. Baitu hau eta hau eta hau duzu, badakizu informazioa, gaizea juteko, ju zaitez. Ez dira juten. Edo, asko, ni bakarrik juteko, nola jungo naiz. Azkenean da, matxoiek egin ditugu, Tinder bezala. Baina eske hola da. Hau eta hau esan dit nahi dula jun, eta zueren nahi zu jun, guazen irurak, eta hurrengo baten zue jungo zeate. Eta hala gai da gertatzen baita ere. Zehazteko la pizkal lana. Bai,
Eskerrik asko ideia. Baina hau gerta daiteke beste udalerri batean guztiz desberdina izatea, ez? Ze hau hori eredurik izatea eta... Nik uste eta mankomunean badaudela elementu edo gako garrantzitsu batzuk, Osea, iruditzen zait beste herri batean, ezagit, igual ez da, astero ez diogu esango ze pelikula dago, ze igual ez dago ez da sinemarik herri horretan. Herrian dauden beste gauza batzukein. Igual gantxillo talde bat dago, gantxillo taldea egiten dugu. Dagonarekin. Bai, eskerrik asko. Beste galderaren bat. Mikrofonoa gerturatuko dizu. Kaixo, nik ulertu datenak atio, lidergoa zerbitzu sozialen partetik datorrez, taldena. Eta jakin nahi dut nola uztartu dien ordutegik. Langile ezberdinen ordutegik. Gure artekoa, gizarte zerbitzukin esadazu, eta ez dugu arazo. Enteitzen dut lidergoa ematen dola gizarte zerbitzuk, ez? Proposamena horti datorrela. Hori ulertu dut taldean. Eta baino gero, klaro, esatezu koordinatu inbar diela agente desberdinek, eta agente desberdin horik dauke ordutegi batzuk, laneko ordutegik, eta horik nola organizatzen dira. Orainguz ez da zailtasun bat izan. Egia da, lan taldean 7 lagun gaude, eta 7 lagun horiek lanaldi osora gaude. Ez dugu arazorik izan horrekin, orainguz. Ezagik topatuko garen, baina nahiko orekatu da izan da, eta gizarte zerbitzuta badakigu goiz ez direla, beste ekintza batzu baditu, auzoko edo historia horiek badakigu batzuk arratsaldeko partean direla, ez ditugu arazo berezirik izan horrekin. Egia esan lanaldi osora gaudela 7 lagun. Esan rapostu handia da. Ez ditugu arazorik izan. Gero, zerbitzu sozialen kasuan, ja berez, beste egitasmo batzuk eta beste atentzoak eta ditunen kasuan, horre probatzen nahi geha, ez? Hasiera batean, gizarte langile erreferente bat egonda, programaren ardura edo izan duna eta koordinatzen jundana, bai programaren nundik norakoak eramateko, kasuak aztertzeko, eta bain, gure gizarte zerbitzun barruan ere berrantolaketa batian gaude eta beste modu batea ere antolatu nahi dugu, ez? Baina idea hoi da, ez? Udal teknikari erreferente bat, udalak hitzarmena daukan erakundeko 7 pertsoneko ekipoa, hor figura desberdinak koordinatzaile eta bide lagunak, eta kasuen jarraipena egiteko bilera desberdinak egiten dira. Kasuak eramateko eta gero beste maila tekniko batean, bai, bi erakundetako arduradunak, gehi udaleko arduradun tekniko eta politikoak ere egiten ditugu, programaren beste maila bateko erabakiak hartzeko. Bai, nolaiteko, bi maila daude, kasuen jarraipena eta bestea programarena. Eta programaren inguruko ze erabaki hartu, ez? Auzo zabaltzera balin bagoaz, inbertsio handiagoa egin behar da, ez? Hori beste mailako erabaki bada, ez? Maila desberdina daude, baina implementatu da jada langileen ordutegian, eta buru zain naiz, baina langile referentea dan langile honi hastian hainbat ordu edo nolabait liberatu zitzaion hau honen jarraipena egiteko. Igual pixka nota negatiboa jarriko dut, baina Osakidetzari dagokionean behintzat edo gure osasun zentroaren funtzionamenduari dagokionean berez naiz eta planetan sartzen den horrelako gauzak egitea, realidada da ezinezkoa dela horrelako zerbait egitea, ez dagoelako modua, ez denbora aldetik, ez baliabide aldetik. Orduan, nire kasuan, baiko intzi ditu, nire osasun zentroko joapa prestutasun bat eukidula, niri batzutan nire lan orduak aldatzeko, baina lan ordua aldatu, nire atxalde zeite delan, atxaldeko txandak goizeko bihurtzeko, baina kasu askotan bai suposatula, lan ordu egitatik kanpo egitea zenbait bilera. Hori gure enpresaren kasuan, bai eskatu hori. Nire kasuan, joapak ez baliak aldatuko lan ordua, segurazkin nik ezingo nun parte hartu, orduan bare bai oso dependiente izango da jefatura guzti hauen prestutasunarekiko,
eta daukaten kontzientziarekiko olako gauzekin. Bai, taldea... Maitelan eta talde finko hori maitelan eta zabalduz. Eta gero adibidez, osasun sailarekin, osasun zentroarekin non sartzen da? Bilerak egiten dituzue maiztasun jakin batekin edo nola da funtzionamendua? Bai, koordinazio sistema bat dago, gutxinez hilabetean behin biltzen gea, eta horretan, eta gero beti, posta elektronikoa irekita, telefonoa irekita, eta horrela egiten dugu. Eta nola banatzen dituzue, zabalduzen eta maitelanen arteko bide lagunaren figura aipatzen duzu, zer da bide laguna? Bale. Taldean 7 lagun gaude, 4 bide lagun eta 3 koordinatzaile. Orain arte 2 izan gea eta orain beste bat gehitu da. Bide lagunak maitelan kooperatibatik datozte, zaintza mundutik datozte, eta lotuta dago Xabik esan duen horrekin zaintzaileen egoera profesionala eta horren duintasuna edo horko bidean, ez? 4 bide lagunak maitelan kooperatibatik datozenak emakume migratua dira eta zaintza munduan lan egin dutenak. Beraien lanaldian, hori ere ez dugula aipatu, beraien lanaldian 15% formakuntzari daukate dedikatuta, eta horretan batez ere formakuntza oinarritzen da euskeran, eta integrazio, gizarte integrazioko moduluan, formakuntza horretan. Orduan, diagnostikoa, pertsonaren diagnostikoa, gerturaketak eta koordinatzaileen aldetik egiten dugu beti ere elkarbanatuta, beste ikuspegi batzuk izateko ere, eta gero plan bat planteatzen da, eta plan horretan beti ere adinekoaren onarpenarekin, plan hori eta gure figurekin batera, bide lagunek aurrera eramaten dute. Orduan, bide lagun batek bere egunerokotasunean badauka ezakizea adinekoekin eta ezakiz norekin, gaur egingo dugu taldea daukagu eta biltzen gea bide lagunekin batera, edo banakako espazio hori, beraien etxeetara juten, bai egia da ez da etxez-etxeko zerbitzu bat. Eta honetan ere, hau ere lantzen dugun zerbait da. Aurre iritzi asko daude emakume migratuen aurrean, eta ez dira jungo zure etxera dutxatzea, ez dira zure etxera jungo garbitasunak egitera, beste motatako lan bat egitera. Komunitatearekin lotzeko lan horretan laguntzera. Hori da. Komunitatearekin lotzeko lan horretan bide lagun izatera esango. Hori da. Bide lagunak dira gakoak, hemen daukagu adinekoa, hemen daukagu komunitatea, eta hemen ditugu bide lagunak. Beraiek dira bisagra hori komunitatean txertatzeko. Plan bat eginda, helburu batzukin, definituta. Eskerrik asko. La punto, 2.2, 6.0, bai. Ez dakit, azkeneko galderaren bat dagoen, edo... Bai, listo? Bueno, bukatu emango dugu mai inguru hau. Bai, bihotz eskertu nahi dizuet, zuen partaidetza, Amaia, Xavier, Idoia, Aitor eta Onix, egindako esfortzu handiarengatik. Mila esker guztioi, gurekin gaur hemen egoteagatik. Eta, bueno, mila esker.